Muskulatura epitroklearraren automasajea. Aulki batean esiriko gara, ukondoa tolestuta eta mailaren gainean jarrita. Beste eskuarekin muskulusabela hartuko dugu. Hatz lodiarekin eta erakuslearekin pintza eginez, ukondotik gertu barruko aldetik. Eta alde batetik bestera mugituko dugu. Automasajea 5 minutuz egingo dugu. Eskumuturra eta besaurrea mugitzea. Mugimendu aktibo, astiro eta zabalak egingo ditugu. Eskumuturra aurrerantz eta atzerantz eramanez. Eta birak eginez. Besaurrea eta eskua ere mahai baten gainean jar ditzakegu. Eta biratu, aurra lehenengoz sabaira eta gero mahaira begira jar dadin. Eskumuturra pare bat minutuz mugiaraziko dugu beroketa gisa. Nerbio kubitala mugitzea. Nerbioa irritatzeen bidez mugiaraziko dugu. Mutur batean tentsio sartuz eta bestean askatuz. Eserita edo zutik, hatz erakuslea eta erpurua okei keinua eginez jarriko ditugu. Eta hatzak kanporantz geratuko dira. Besoa gorputzetik 90 gradu inguru bereiziko dugu. Ukondoa tolestu eta aurra sabaira begira jarriko dugu. Okei keinua galdu gabe. Gure aurpegirantz eramaten saiatuko gara, betaurrekoak jarriko bagenitu bezala, tentsioa sentitu arte. Aldi berean, lepoa alde horretarantz okertuko dugu. Horrela, eskuaren eremuan tentsio handitzea lortuko dugu, zerbikal eremutik tentsioa askatzen dugun heinean. Mugimenduaren amaierara iritsitakoan, poliki-poliki ukondoa luzatuz itzuliko gara, eskuan tentsioa kentzeko. Eta lepoa kontrako aldera okertuko dugu, oraingoan tentsioa zerbikal eremutik handitzeko. 6-8 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu. Serien artean 2 minutuko atsedena hartuta.
Nerbio ertaina mugitzea. Zutik, sorbalda beheratuta eta ukabila gure sorbalda ukituta. Ukondoa eta eskumuturra luzatu. Eskua zabalduz, besoa atzerantz luzatuz. Eta lepoa alde bererantz makurtuko dugu. Horrela, eskuaren eremuan tentsioa handitzea eta zerbikaletatik askatzea lortuko dugu. Mugimenduaren amaierara iritsitakoan, poliki-poliki ukondoa tolestuz itzuliko gara. Eskuan tentsioa kentzeko. Eta lepoa kontrako aldera okertuko dugu. Tentsioa zerbikal eremutik handitzeko. 6-8 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu. Serien artean 2 minutuko atsedena hartuta.